Vitoria-Gasteizko udaleko haurtzaro eta familia zerbitzuak 40 urteko ibilbidea du haurrei, nerabei eta familiei zuzendutako udal politikak garatzen, eta hiriko adingabeen eskubideak babestea du helburu. Haurren eta nerabeen presentzia eta lidergoa sustatzeko, Tibatu haur eta nerabeen parte hartze programak bat ekimen garatzen ditu eta haien ardatza da adingabeak subjektu aktibo gisa aitortzea udal politiken esparruan. Haurren ongizatea lortzeko, zerbitzuak zenbait prebentzio ekintza garatzen ditu. Haurrek eta nerabeek bizi dituzten kalteberatasun eta babesgabetasun egoeren aurrean, esku hartze psikosoziala garatzen da familiei laguntza emateko eta haien zailtasunak gainditzen laguntzeko. Gainera, familia unitatea zaindu eta mantentzeko hainbat programa martxan jarri dira, babesgabetasun egoerak amaitzeko edo arintzeko eta gurasoen gaitasunak hobetzeko. Zerbitzuko profesionalen taldeak beste gizarte eragileekin sarean lan egiten du indar eta inplikazio handiz familiek haien bertsiorik onena lor dezaten laguntzeko.